30 urte zituela hiltzen liburu deabru bat idatzita. Bideo honetan Emily Bronte hartuko dugu hizketagai. Bronte ahizpetako bat eta Gailur Ekaiztsuak liburuari buruz hitz egingo dugu. Eta ikasiko, infernura joateko ez dagoela, zu eta sufre artean jauzika ibili beharrik. Ezin dut adierazi, baina seguru nago zuk eta nornaik pentsatzen duela badela edo egon behar duela norberaren izate bat norberaren gandik haratago. Zer zentzu luke ni sortzeak, ni guztia hemen barruan balego. Emily Bronte Thorntonen jaio zen, Ingalaterran. 6 anai-arrebetatik 5. izan zen. Aita, Patrick Bronte, kezka intelektual handiko gizona zen, eliz gizona, errementaria eta herriko eskolako maisua. Seme-alaba guztiak eskolara joatea nahi izan zuen beti. Emilik 3 urte zituela hil zitzaion ama eta handik 3 urtera 4 ahizpak barnetegi batera bidali zituen. Bertan, 2 ahizpa zaharrenak tuberkulosiak jota hil ziren. Kostata eta bidean osasuna galduta, Emilik eta Charlotek barnetegiko bizimodu lazgarriari aurre egitea lortu zuten. Hasieran idaztea jolasa besterik etzen Bronte anai-arrebentzat. Bizi ziren inguru hartan beste ezer baino gustokoa zuten historiak asmatzea, ipuinak idaztea eta eskura zuten guztia irakurtzea. Emiliren azken urteetako ardurarik handiena anaia Bramwell giza gaixoa zaintzea izan zen. Emilik izaera zorrotzeko emakumea izan arren beti pazientzia handiz eta dedikazio osoz zaindu zuen anaia amaierara arte. Beti egoten zen esna, Bramwell mozkortuta eta burua erabat nahastuta etxeratzen zen arte, gaueko ordu txikitan oheratzen laguntzeko. Dirudienez, Gailur Ekaiztsuak lanaren orrialde eta olerki asko esnaldi haietan idatzi zituen. Ahizpek bezala, osasun arazo larriak izan zituen Emilik ere. 1858ko abenduaren 19an hiltzen tuberkulosiak jota 30 urte baino ez zituela. Anaiaren hiletan hartutako hotzeriaren ondorioz. Gau hartan jaio zen 12 aldera, zuk Gailur Ekaiztsuetan ikusi duzun Catherine hori. Haur zazpiki mirrin bat, eta handik 2 ordura hil zen ama. Aski kontzientzia berreskuratu gabe, Heathcliffi, Mira, iristeko edo Edgar ezagutzeko. Emilik gaitasun poetiko neurrigabea erakutsi zuen beste 2 ahizpekin batera argitaratutako poema liburu batean. 26 urte besterik ez zituen. Gailur Ekaiztsuak 1857an argitaratu zuen, 29 urterekin. Urte bat geroago hiltzen, 30 urte zituela. Arratsaldera arte atzeratu genuen gure txangoa. Abuztuko arratsalde frezko bat zen. Muinoetatik zetorren haize bolada bakoitza hain bizigarria. Ezen baitzirudien ura arnasten zuen edonor, ilurren egonagatik berbitzitekeela. Eleberri hau ingelesezko literaturako klasikotzat hartzen da gaur egun. Eleberria gatazkatsua da. Gatazkaz josiriko kontakizuna baita eleberria. Krudeltasun fisikoaz eta mentalaz modu ez ohikoan aritzen delako. Eta zalantzan jartzen ditu ideia erlijioso, moral eta sozialak eta genero desoreka. Orduko kritikarien esanetan, liburu deabrua da hau monstruo izugarri bat. Akzioa infernuan gertatzen da, baino badirudi bertako leku eta pertsonek izen ingelesak zituztela. Wuthering Heights du izena Heathcliff jaunaren egoitzak. Wuthering delarik probintziako adjektibo adierazgarri bat. Etxea dagoen tokiak ekaitzaldietan jasaten duen inarrosaldi atmosferikoa deskribatzen duena. 2 familia handi eta 2 etxe hartzen ditu kontakizunak. Etxe batek Gailur Ekaiztsuak izena du eta besteak Birigarro gurutzeko etxaldea. Bai, badakigu ez dira hemengo etxei jarriko genizkieken izena, baina horrelako gauza arraroak egiten dituzte ingelesek. Kontua da, Henshaw jaunak, Gailur Ekaiztsuak etxearen jabeak, egun batean ume abandonatu bat Heathcliff izenekoa jasotzen duela etxean. Berea balitz bezala ezteko. Henshawen 2 seme-alabak harrituta hartzen dute Heathcliff. Denborarekin, Catherine alaba haren lagun min bihurtzen da. Baino semeak, Hindleyk, gorroto dio eta etengabea legintzen da ura humiliatzen. Heathcliff ordea, gogorra eta azkarra denez,
trebetasunez eta zakartasunez defendatzen da. Heathcliff eta Catherine dira protagonista nagusiak, beraz. Haien maitasun istorioa, familia arazoez beteta dago eta ezin ikusi gorroto mendeku eta azpiloko zinguratua. Gailur ekaitzuak horixe baita, ekaitza romantikoa, familiarra, ekaitz maitasunezkoa, baina ekaitza azken batean. Hartu nuen pala bat erreminten etxolatik eta lurrak entzan hasi nintzen nire indar guztiekin. Palak hilkutxak arrakatu zuen. Neure burua lurrera bota nuen eskuekin lan egiteko. Zura kraska egiten hasi zen, torlojuen inguruan. Nire helburua lortzeko puntuan nengoelarik, iruditu zitzaidan norbaitek asperen bat egin zuela nire gainetik. Hilobiaren ertzean, behera makurturik. Hainbat film egin dira gailur ekaitzuak eleberrian oinarrituta, bat William Wylerrek zuzendu zuena izan zen 1939koa. Eleberriaren bertsio partzial bat den arren, filmak eleberriaren espiritua islatzea lortzen du eta dramatikoa, erromantikoa eta bizia da. 1953an Luis Buñuelek eleberriarekiko are leialagoa zen egokitzapen bat egin zuen, non pertsonaiak ez diren Hollywoodeko bertsioan bezain seduktoreak. Ez zuen inongo ahaleginik egin Heathcliff maitagarri egiteko. Brontek berak deskribatu bezalakoa nahi zuelako. Biolentoa, zakarra, moldagaitza, gorrotoz betea eta guztiz maitemendua. Etzen Catherini gaitasun zertzeladak emateaz ahalegindu ere, zen bezalakoa naizuelako, apetatxua, histerikoa, hauskorra, ume miskin baten akats guztiekin, maitemindua guztiz. Aitortza hauek ez naute arindu, baina nik ditudan eta bestela ezin azalduzkoak diren umore fase batzuk azaltzeko balio dezakete. Ene jainkoa, borroka luzea da hau, nahiago nukenik amaituko balitz. Euskara ederrean irakurri dezakegu gaur gailur ekaitzuak 2017an Irene Aldasorok euskaratua. Gozatu ederra hartu dugu Emily Bronterekin eta sufritu dugu bertako pertsonaiekin. Zain dauzkazue zuek ere Heathcliff, Catherine eta Dean gailurra ezagutu nahi baldin baduzue behintzat. Hau ikusgela da, literatura unibertsalari irekitako gela bat, mundua beste begi batzuekin idazteko, mundua beste letra batzuekin ikusteko.